doinu ez dira derragoak, entzuten dira. Miluzen, badator. Entzun dira eskuzartaketa. Oiutxo batzuk ere, bai? Ba besteak beste, badatorrelako zakuaren mamua gaur be, bai? Ia badatzen dugun, ukitzen gabiltzerako. Datoz lagunera jakideak! Gregorio eta Santi, Mikel eta Maia, Aetz eta Xabi. Zakuaren mamua, Ia ba. Esan diote pasillotik eta da bilela. Gregorio eta Santiren gelara sartu da. Zakua nahi. Bai. Amesetan Gregorio Santi, bueno, Gabon. Amesetan egiten da, zakuarekin edo ez? Ez, ni gaur txakur batekin nire atzetik gau guztien negatuta. Eta hori, psikoanaliziaren agarretik. Horrek esan nahi du, Santi, igual... Ez dakit. Bai, zeozek eskatzen zaitzule, zakua izango da, txakur. Zakua da. Bai. Gregorio, zer amets gaur? Zer? Zer amets? Garran ez dut gaur nire azkeneko programa dala. A ber, ez dan betetzen. Eta esnatu zara hor. Zer diotza eta... Bueno, itxaron dezagun ezetz, ala ere, txalo batzuk eskatuko ditugu, 15. saioa eurentzat, 4.950 euro, Miluzeko gure superveteranoak eta gure anai maiteak. Ongietorri? Mi esker. Mikel eta Maia, gurean... 11. ez eta gire merentzik dut etxako badozki. 11 saio ikusteko jaioa garazuekin, eta aurrerantzekoak ere, bai, akaso ezakigu. 3.425 euro irabazita. Eta ilaskik abiatutako bideo hortatik gustatu baitzait. Mikel, zuk zerekin egin duzu amets? Ez dakit, nahiko lan euki lotan. Bai? Bai. Bai, gogoratzen zara ametxakaz, gero edo ez? Ez hori da, bi eratako herritarra daude, ez da hortan ametxakera bat azten dituztenak, eta gauzuk arazoak gehiago amesteko baino lo hartzeko. Oidek, ez lo hartzeko, ez lo jarraian iteko. Ni bebai azken aldizen, lo segiduen bai gero? Arrazoiak oso bestelakoak, seguruenik. Bai, seguruenik. Kasuan, Mikel, Aitatxo! Pixa, te asan. Bai. Zu horregatik ez zara esnatzen, Ez, berok itzen du. Ez, berok! Amaia, zuzerekin egin duzu amets? Ba, gaurren ez gogoratzen, baino zakuarekin amestu dut. Bai? Aurreko gauetan, bai. Eta ze izan da, amets... Eramaten genuen. Amets ezea orduan nola Ez nun esnatu nahi. Bakiratu, estena erotiko bat zakuarekin. Diru asko baitago jokoan. Erne, eta animo bikote, zorte hon. Harrik asko. Aetz eta Xabi etorri barri. Panorama honekin, aldena egingo da, hemen gure veteranoak eta leku hartuta aurreko lehiakideak. Bueno, Aetz, nondik zatozia? Dinar betik, zuberoatik. Eta, Xabi, pixukidea zabiltzia? Bai hori da, Donostian, lau gira Aetz eta beste bira gurekin. Zer ikasten? Nik arkitektura teknikoa. Bai? Harik ingeniaritza mekanikoa. Eta zer moduz da? Bueno, lan egin behar, baina. Oso ondo? Zaila itxura dute biek ala biek. Piskat, bai. Bueno, lau esan dugu etxean eta suposatzen dugu pixuan Miluze ikusle finak izango zaretela. Bai. Ze intentziorekin zatoztea, Xabi? Intentzioa handiekin, baina onak daude. Bai. Zaila izango da. Zein da lehenengo helburua, Aetz? Zako irabaztea. Ondo, lehenengo helburua ez da ondo pasatu, albitu, ondo. Lehenbiziko helburua zakoa irabazi, eta gero aldela ondo pasa. Oso ondo. Ba ez eta Xabi, ongi etorri gurera? Esker. Eta ondo pasa, gure serio jarrita gabiltza, Erne, gaur zakoa jokoan, 108.000 euro. Ondo. Egingo ez dugu amets zaku horrekin. Oso ondo. Apa, Maiabiko gaztea, samla lagunak hemen dira, eta... Ze ondo? Bai. Ze ondo, hau patzuek? Gaztea samla anitza gainera, irasi ikusi duzu, adin guztietako jendea onartzen baita bertan, eta txalotzeko hori ere, benetan. Bai, zer da gaztetasuna? Hain zuzen, ezta? Aurrekuen egon ginen gazte egun baten kontzertuetan da baten batek, zer zara ikasle eguna, zer zara repetidori, esat, ber, zer da gaztetasuna? Hemen zu baino harin jautik nago, Esan dizuten hori? Bai. Errepikatzaile bat ez egin? Bai, trenan buelta da jazte, honek errepetidoriek desan duten. Zuek, mesedez, Zuzaiz aurretik amen honai, Asi egingo gara. Arrasto, puntuak biltzeko unea, Gregorio Santi, trrrk. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Gehienak egurrezkoak dira. Ateak. Gurutzeak.
Kaderak. Notaz eta akordez beteta dago. Pianoa. Pianoa? Gitarra. Osondo. Balantza hori izan dute aurretak eta Mikel Amaia, edago eta hartuzu. Gitarra gotazio gara. Osondo. Mikel Amaia eta bigarren taula beste bekasi, erantzuten barrastonekin. Umetatik egin dugun zerbait da. Negar. Animo. Jolastu. Ikasi. Mira, bagoitza berean, Besteak izaten saiatzen da. Rol jolasa. Rol, joko. Aetz, Xabi? Paso. Besteak izaten saiatzen da. Imitzioka. Originalak baino hobeak dira asko. Imitazioak. Osondo. Mintzioka, ez imitazioa, bai. Lauro bai puntu Mikel eta Amaia. Zu, jaiz aurretik, seguru. Imitatzen ja. Umetatik, seguru. Umetatik ja Mikel Urdangarinena egiten. Bai. Ez duango ezkerik ezku, Uruengo araztuak eta. Xabi. Gero Arginano, eta falta de bai. Norritzezu, a ber, Mikel Urdangarin Arginano. Mirri. Bai, mirri ere bai. Nor gehiago. Ari naiz lantzen Ilaski Serranorena. Kontuz. Iritxiko da. Aetz. Hirugarren tabla leheneko arrastoa. Txikitan bizkotzoa jateko jasotzen genuen. Bikote? Paso. Txokolatea? Txokolatea? Gonbidapena. Zer da, hau? Mikel, zer? Jainko arren. Venga! 1 puntu! Mikel Amaia, nagusi. Haze, azera. Gregorio Xanti, gertu ibili gara, Bai, baina. Eta nik uste dut, bigarren kontzeptu egietan, Gregoriok imintzioka bota du. Desiatzen zegoelako. Hori da. Hartu lekua, ba. Gregorio eta Xanti, Mikel eta Amaia bestaldean. Ja, ba, lehenbiziko puntutxoak. Demora. Zuzi. Hasi. Hegazkina. Ala delta, parapentea. Bai. Supositorioa. Oso, no. Punkia. Bai. Kontzertu punki bat. Punkieta? Eta pija. Punkia eta hippia. Bai, vale. Polita Amaia oso bogan dagoen tribu urbanoa da, pijo, hippie, pijipiena. Hippia gara, baina furgonetak 60.000 euro, eta, bueno. Bai, dinot, ez dala bakarrik telepatia, zelan igarten dan, Ja, elkarrondo hartuta. Simbiosia. Plazer bat ikusteko, 60 puntu hau bazuek. Ia, Gregoriok eskua atzera bota urretik, ja, supositorioa, ja, esan atzera. Mikel Amaia hartu lekua. Ahet, Xabi. Agur xuberua. Eutxi putoi, Animo. Frisbia. Izia. Ez? Platerak. Bai. Login. Amestu. Zer da? Bai. Ametsa, oso, no? Pelota. Pilota. Pala. Ia. Bikotea. Bale, Nortzuk. Nortzuk. Nortzu dira? Pilotariak. Bai. Bi pilotari. Bi behar ditugu. Zehazki, nortzuk? Altuna. Eta pilotxo barria eta zabaleta. Ez? Sala. Ez? Mikel Goñi eta... Ez? Fernando Goñi. Zer da hori? Retegi. Ez? Julian. Josan Tolosa. Ez da ere? Bi pelotari dira. Jaten dutenak. Jaten. Zertan ari da? Jaten. Janaria. Non? Sagarrotegia. Bai, Aimar Olaizola eta... Olaizola eta? Olaizola nahiak. Olaizola eta Irujo. Ondo? Sagardo
sagardotegia dute, Nahi, sagardotegia dute. Irujo. Zezena egin. Zezen bat egin, doia irujo da. Zezena goñi, gehiago. Eta irujo me bai. Edaten hasita orujo ere, bai, bueno. Zezena be bai. Ederto, berrogei, gili asmatute, ondo, berrogei. Zara pilotarekin, naztu. Ja, naztu. Hai, Xabi, ondo, hasi gara, zuek gainontzean imintziok eta etxean aritu zarete, probaketa eginez? Pixkat, asko ez. Platera garbitu, zuk, platera garbitu. Bai, ez da? Hartu lekua, Gregori da Xanti bestaldean, eta lasai, belauntzarrak laguntzeko daudeta, Aukere veteranoa, noski. Demora. Zunik. Etxatu ondo, eta hasi. Abdominalak. Sabel, tantza. Bai, oso ondo. Jostu. Bai? Josteko makina. Bai. Ea. Zezena. Ez. Untxia. Ez. Hauntza. Bai. Eta? Hauntza eta belarra. Dantza, belarra jaten. Eta antxumea. Bai. Bikain. Oso ondo. Bai. Bitaldeak ere, bika. Xabi, etxean lanak ondo egin da, Bejon daizuela, 60 puntu. Oso ondo. Eroglifiko batzuk. Behar du kantie. Eroglifikoen kantua ere. Ja, txatuko dugu. Eroglifiko maite. Eroglifiko maite. Hablan egin da. Zuek eskatu eta guk emon. Gregori Santi, bi eroglifiko zoragarri. Zuentzat? Lehenengoa, denpora. Berritu egin dute. Re. Ez Do. da re. Ez. Fa. Bai? Farola. Ez. Fa, bestie? Fasukal. Bestie? Izena? Famatua, zenta? Izena? Zak izendan, ez dut ikusten. Fardela. Berritu egin dute fa? Favela. Ez. Fasukaldaria. Fatxala. Eneko atxa. Fatxa. Eneko atxa, bai. Ai. Fa eta atxa. Fa, atxa da. Hori da. Fatxada. Atxa da. Oi. Eroglifiko Oso maite. Bigarren eroglifiko denpora. Zein hartuko duzu? Zer da? Tina. Ez. Leio. Ez, zer da? Orokorra. Gela. Bale, behien? Gelatina. Gelatina. Bale. Gelatina? Gelatina. Berdea. Gelatina berdea. Bai. Zuzendari, ez da maitu. Gela eta Tina Turner, Tina berde bat, gelatina berdea. Deno, baitakigu gelatina honena berdea dela. Gelatina. Gorrite. Nien naiz. Bueno, bere puntu dako gorritxu edo. Maite dute, edo oso umek, edo oso zarrek, ez da? Gelatina bada oso muturreko... Ez zugatik, Zerez, zu errepikatzailea horrek. Mikel eta Maia, beste bi eroglifiko eder. Zuk niri altzazuzen zeukuzun dana. Lehenengoa, denpara. Jaiotzatik da hori. Konkorduna. Bikain. Hau. Koko erdia, ikusten du beste koko erdi bat. Kor, irakurtzen dugu erre horrekin, eta duna. Konkorduna, bikain. Gregorio ere hortzen, konko! Ondo. Mikel eta Maia bigarrena, denpara. Zein polita den. Venga, nor da? Buda. Bale? Buda. Eta zer egiten dau? Korrika. Venga, ez. Buda karrera. Ez. Budapest. Bikain. Buda, hinduismoko figurori. Buda ikusten dugu prest dagoela. Lasterketarako errekenduta Budapest. Bai. Hau pasuek. Amaia ere prestego, baina Mikel egin baititu lanak. Mikel, gaur ze pasada? Ez dakit. Nire harrituta naho. No falta izangoa. No falta? Hori da sekretu orduan. Hori da. Lorik ez egin eta etorri miluzera. Egon puntu! Eta Xabi, eroglifikoetan ze moduz, etxetik eta? Ongi. Etxetik, bai. Ikusiko. Eta lo? Ongi. Bai, lo bai. Bai, gutxi baina. Gutxi baina ondo. Hori da sekretua.
Ondo. Lehenengo hieroglifikoa, hau pazuek. Denpora. Telebistan ikusi ditut. Nor da? Ez ekit. Sotan agertzen data. Bai, da Diana ez? Diana. Bai, baina laburdura. Diana bai, laburdura. Ez ekit. Lady Di. Lady Di eta hieroglifikoetan di erabiltzen dugu. Hiru daude, irudi eta plurala denez irudiak. Telebistan irudiak. Bronga bai, esna orain, Hau bai, denpora bigarrena. Nongoak dira zure lagunak? Zer ikusten da? Adarra. Bale? Adar. Bale. Kanadiarrak. Adar batzuk ikusten ditugu, kanadarrak. Oso ondo. Bai, sartu dira eta 50 puntu. Urdinak bera, oso ondo. Eta mi luze zai entretenigarria, jaski ala espero. Oso, bai. Berak egin zuek erantzun. Orain, galdetegiak betetzea, bada nahiko lan astuna, aspergarria. Nafar gobernuak gazpixka bat emana izan dio, jardun aspergarri horri. Bueno. Eta galderak, bai, ozpindu dituzte apur bat. Galdetegietako batean, galdera batek diolako, udalaren jabetzako zenbat egoitza ditu zure udalerriak? Atxilotu itzazu. Zaipa, gazteleraz dio, detailelas. Guau. Egia, zehaztu, edo idatzi, edo zerrendatu, edo, kasu honetan, atxilotu itzazu, eta galdetegi bat egitetik pasatara polizia izatera batean. Atxilotu, erantzun zuzenak. Haupa Nafar gobernua. Atxiloketarik ez, inoiz bez. Ez! Oso kontra nau. Bai, ez da? Bai, oso kontra nau, oso reintzert zinun alde nau. Atxiloketarako motibo bat eta bagarra badago, sai honetan maintzat, eta mi luzeko eskua behar bezala ez da bestea. Beraz, mi luzeko kalabozoa ezagutu nahi ez da duzu, Maiabiako gazte asamblada prest? Bat, bi, ta hiru. Mi luzeko esku, azken hartu ezazu, ez honetan dago zure ondare. Libre zarete, libre zarete! Oso ondo! Ikain, Oso ondo! Pasinatu, libre zarete da, bagoa. Amnistia osoa. Gregorio Xanti, lebiziko eskua. Edalontzia erdi beteta ikus dezagun. Izan baikor. Zeintzu dira argazikoko bazuloak? Harrikrutz, zugarramordi, ekain edo pozalagua. Harrikrutz edo ekain. Harrikrutz. Harrikrutz. Pozalagua. Oso ondo. Zen? Batzuk? Eta entzun? Wow. Nola du izena? I don't wanna love kantu honen abeslariak. Annie Lennox, Charlene Spiteri, Mary Fredrickson edo Natalie Imbruglia. Natalie Imbruglia. Annie Lennox. Vale, Annie Lennox, venga, Annie Annie Lennox. Lennox. Mary Fredrickson. Natalie Imbruglia. Charlene! Texas? Bai. Euskarazko zein aldizkari argitaratzen da Bizkaiko Hego Uribe eskualdean. Geuria, Iruka, Kalaputxi edo Aikor. Geuria. Geuria da, eta, bai, geuria da. Etxen bekoa. O batzuk? Eta horrela. Zein herrialdetan dago, irudian azaltzen den Uluru haitz erraldoia? Australian. Bisitatu dugu, Gregorio? Bisitatu dugu? Saiatu nintzan. Zezuzakua irabazita joan zinen Australiara? Bai, Australiara joan nintzan, kotxe bat alkilatu genuen Ulurua juteko, eta giratzeko karneta taberna baten aztu genuen, galdu genuen. Ba, histori, bai. Baina tabernan ondo? Oso ondo, bai. Uluru ezkenen ikusi baina. Da Telma eta Luis, oso ondo. Beste harri batzu bai, oso ondo. Aurrera ba, mesedez. Zula jausi naiz, epurdiaz gora, kasita urkiolaraino, ez dago beste
Ze herriren izenak kendu diogu Kepa Junkeraren eta Sorginak taldearen abesti honi. Elorrio, Durango, Atxondo, Mañaria. Durango? Ez Durango, ez Elorrio, ez Mañaria. Mañaria da, Bai? Bueno, santazu. Mañaria. Mañaritik hasita urkiolaraino. Mañaritik hasita urkiolaraino. Zuzena da. Erre batzuk? Pedalontzia erdi beteta ikus dezagun. Lanaldiari gogoz ekiteko mezu motibatzaile bat. Hemen ezkutatuta daukaguna. Egingo dugu. Bai. Grand Slameko Z txapelketetako finala jokatu zuen Alberto Berasategui euskal tenislariak 84an. Roland Garros. Oso ondo. Tenis aditua. Aditua. Bueno, bai, berantzaz egin Berasategi... Bai. Ondo. Bai, da jarraitzen gendun. Probatu nahi duzue, aurrera ingo dugu. Bai, a ber. Astelena da, asteak ekarriko dituen emozioen ataria. Itxura txarrik horrek? Ez ona. Ona? Bia ona. Pikai! Oso no! Zamarina belauntzara. Oso ondo! Aventurak. Zabalik, gu aventuretarako. Mikel Amaia. Bueno, eutxi, Mikel, gaur zure egune da. Bai, a ver. Gaur zure egune da. Zuen eskuak dio, Frida Kalori buruz bertxotan. Zein herrialdetan egin zuen lehen bidaia lurrun trenak? Herbereak, Britainia Handia, Alemania, Frantzia. Britainia Handia. Osondo, iraultza industriala, bla bla, osondo. Zeta. Entzun! Luisen eskuak, milaka urteetan lazuak, ametsazuak, mamituz joan direnak. Jon Maiak zuzendu zuen Gaztazati bat dokumentala, norrentzun dugu, kantu honetan, Tapia eta Leturia Goztategi, Multzo eta Beloki, Xabi Solano, Dezeta. Eta Dezeta. Ondo. Eta A letra. Mikel eta Maia. Zer falta zaio Vietnamgo banderari? Ilargia, triangelua, ostoa, izarra. Izarra. Oso ondo. Ene? Nola esaten zaio Azkoitian ezertan ez aritzeari? Txikle egin, lainoetan egon, euliaren egin, asmaketan egon. Euliaren egin. Errobatea. Txikle egin. Bikain. Oso ondo. Gote. E letra. Mikel eta Maia, argazki bat. Nor da argazkiko ekintzaile, feminista? Chimamanda Ngozi Adichie, Virginia Woolf, Gloria Steinem, Angela Davis. Angela Davis. Bai. Eta T letra. Ez, segi. Breaking the Wall. Norena. Led Zeppelin, Pink, Floyd, The Doors, Radiohead. Led Zeppelin. Errobatea. Pink Floyd. M. Dana batera lehen, Iraterkizek eta Jone Larrinagak osatutako bertsoetatik hartu dugu. Zatitxu hau. Askatzeko aukera, ez eta Xabi? Ausartuko zarete edo ez? Ez. Ba aurrera, Mikel Amaia. Ze elikagaik du ze vitamina gehien? Kiwi, piperra, guayaba, papaya. Berez bai. Kiwiak, baina... Piperra ez. Papaya. Piperra. Guayaba. O. Nor da argazkian?
Ikustezak egun ilustratzailea, Itziber Alonso, Ainara Azpiazu, Marine Arbeo, Eider Eibar. Ainara Azpiazu. Eta askatuko du. Margotzea zen, minak arintzeko giltza. Margotzea zen minak arintzeko giltza. Haupa! Hola, Gari! Komo gainan! Lehenbiziko biak banatuta, Xabi, zuek ere errebotean zein aritu zarete, Errebote ez, zuen eskua da orain datorrena, animo beraz. Hirugarrena, ezer ez egiteko aitzakia. Ia ba. Ze musika talde azaltzen da irudian, Ugarte Anaiak, Kalakan, Orekate Isa, Nomadak. Orekate Isa. Asondo. Abatzuk. Zenbat milioi hartz ekoizten ditu Haribo enpresak egunero? 30, 60, 120, 160 milioi. 120? 60. 160 milioi egunero. Hartz txiki. Jan, egingo dira da? Ni superfale. Zalea, bai. Super, bai. Maiabiko gaztea zanbala da, yes. Norrari da besten? Someday we'll be together, kantua. The Supremes, The Ronettes, Aretha Franklin edo Nina Simone. Aretha Franklin. The Supremes. Ondo. Rebotean. Nola du izena, Zelanda berriko All Blacks errugbi taldearen erritualak. Blaka, zaka, shaka, haka. Haka, bai. Osondo. Kusgarria, Batek badu erritual hori, miluzera sartu horretik haka bat... Ez. Ait, Xabi, aurrera ingo dugu? Bai. Non dago Irudiko itsasargia? Biarrizen Hondarribian, Legeition edo Bermion? Legeitio. Ondo. Ez naiz. Zeta batzuk. Bermioko itsasargizek euseon batako aparkatu alda, bertan. Inguruan. Bertan. Bertan, Claro. Orduan eskusartzeko oso lekuna da. Saiatuko naiz. Itsasargiarekin. Ogeitza berera, eskua sartu nahi diozu ezuek? Bai, saiatuko naiz. Eskuari berari, nola dio, Xabi? Ez naiz alfeja energia aurrezteko moduan naiz. Ez eta. Nahi. Jabetu gara? Badakiat, nahi. No, badakizu zer egin? Hortxe gabiltz, osondo. Hoi atxituki. Nola esaten da mundakan, hau sarta, txalampa, mamala, azarria edo lorrina? Mamala? Azarria. Do? A ver, zehatuko geha. Beste nakatxetatik irazita. Ez naiz alferra energia aurrezteko moduan nago. Ez naiz, nago. Hori bai. Zuberoan ere jabetu dirata. Zuzen, bigarren komoina. Berregole desentu izuentzat. Pena ez, Xabi, lan oso ona eginda, komodin gabe geratu zarete. Bueno, markagailuak, momentuz, 350 eta 2 komodin belauntzan. 650 eta komodina zarautze Biazabalen, Urdinarden 280. Gregorio eta Santi, zein da zuzena? 8 zuzen, 3 ez, eta lehenengo taulan, gezurrak dira. Endaia Oarsoaldea da. Amurrio Bizkaian dago, Laudio Bizkaia da, Urumea mendia da, Barinatxa Hondartza da, Altza Bilboko auzoa da, Lesaka Gipuzkoan dago, Artza Bakion dago, Mungia Mungialdean dago, Gorbeiak 1123 metro, Iruña eta Bera mugakide. Gezur bat, Gregori Santi. Lesaka Gipuzkoan dago. Gezurra, Nafarroa maita, noski. Mikel Amaia. Endaia Oarsoaldea da. Txingudin dago, Bidaso aldea. Aetz, Xabi. Iruña eta Bera mugakide.
Ez dira mugakide. Bikain. Urumea mendia da. Ibaia baita. Mikel Amaia. Amurrio Bizkaian dago. Araban dago. Ahetz, Xabi. Hortxena. Hiruegi, hiru gezur. Isten baina. Gezur bat behar dugu. Gorbeiak 1123 metro. Laurehun da 82 baititu. Altza Bilboko auzoa da, Donostikoa, Altza. Altza Bilboko auzoa da. Donostiakoa da. Mikel Amaia. Laudio Bizkaia da. Bikain! Araban dago horeta, 150 puntu. Zarauti Biazabalera. Bigarren taulara goaz, Mikel Amaia zeuek hasi erantzuten, 80ko hamarkadako abestiak dira. Take on me, The Scientists. Under pressure, time after time, last night, every breath you take, crushing love, Africa, with or without you, Billie Jean, We Are the World. We are the wall. Take on me, Billie Jean. We Are the Wall. We Are the Children. 85koa. Ahetz, Xabi. Billie Jean. It's not my lover. Osondo. 82koa. Michael Jackson. Every breath you take. Yes. Yes. Falkatu. Every breath you take. Yes, yes. Yes. The Police, 83an. Mikel Amaia. Under pressure. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. 81. Queen da David Bowie, zoragarria. Take on me. Pa, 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 pam, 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 pam. 84an. Aja. After time. Ze guapo esan, bai. Time after time. Abestu gainera. 84an. Cindy Lauper zoragarria. Mikel Amaia, bi erantzun zuzen. With or without you. With or without you. Guau. 87an. Ahetz, Xabi, azken zuzena ez dauko komodinik. Arriskatu. Crazy in Love. 2003koa Beyoncéren abestia. Gregorio Santi komodina dukazu. Bai, komodina, mesedez. Arriskatu gabe. Totoren Afrika. 150 puntu. Ahetz, Xabi, zauek erantzuten hasi, hirugarren taulan, marrazki bizidunetako katuak dira. Tom, Scratchy, Garfield, Doraemon, Silvestre, Kat Janis, Felix, Platon, Hello Kitty, Kitty Kallen, katu. Tom. Tom eta Jereko Tom. Garfield. Felix. Felix, katu. Ahetz, Xabi. Hello Kitty. Zaguna oso hau ere. Doraemon. Katu kosmikoa. Kosmikoa, gainera. Silvestre. Bikain. Superkatuen aldeko nahi. Gaiza. Bai. Ahetz, Xabi, katu bat. Kat Janis. Kat. Abeslari estatu batu harra daba. Gregorio Santi. Platon bada uste. Platon. Hau katua ez hau zen filosofo bat. Bai, bai, antza, ez da. Komodina. Katurik ez dugu fitxatu. Mikel Amaia, bi. Komodina daukazue. Bai, komodina. Ez di joa, suerte bai. Moinak dio... Bai, komodina. Katu txakurreko katu. Eta orain bat aukeratu beharko zenukete edo planto egin. Scratchy. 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 Dezetak bezala. Scratchy. Ba, zuzena. 150 puntu. Eta markagailuak 280 puntu Gregoriok eta Santik. 950 Mikelek eta Amaiak. 280 Ahetzek eta Xabik. Eta nola esan, Ahetz, Xabi, zuek izango zarete, Gregorio Santi, Mikel Amaia superpotentziaren 11. biktimak edo.
11. alegia iritsi berriek ez baitute aurrera egitea lortu. Lobi bat da. Lobi bat, segura, ez dago aurrera egiterik. Orain, egindakoarekin. Ze moduz? Bai, biziko. Nago hori, naiz nago. Nago horrekin. Ez. Akatsak egiten baitira bereziki iritsi berritan. Baina oso dotore aritu zarete, oso fin. Bueno, pixuki bien esan dugu. Beste bi bazir, eh? Bai. Gobitatuko diegu. Lekukoa pasako diegu? Esango diegu. Izena nola dute hauek? Xabi eta Keti. Hauek ere urdin arbetarrak? Ez, Espeleta eta Laje Soro. Bikain, hauek ere ongi etorriak noski. Esango Etorriko dira bueltan bereiek? Etorriko dira, ez da? Bai, esango diegu. Galdera ez eta xabintzat, zuen herriko Eliza Zoragarri hori obratan egondana, barrizten? Bai. Badabil barrizten edo ja barriztuta da hori? Berria. Berria, ja listo, eginda. Badaukagu plana, mezetara joango gara. Benetan aurrekun bertan egon ginen, barrizten egon zielako, baina Zoragarria. Aet, Xabi, eskerrik asko! Gregorio eta Xanti, Miguel eta Maia beste behin, aurrera egin da. Lobi hitza, agertu da, ja. Lobi bata? Bai. Moika garrenez, ja. Ezagit, honek, espero du kastinan eraginik eta ez duela izango. Zuek animatu, etorri miluzera. Da bota honek. Hau txakore bat etxera gertzeko. Zue pozik. Bai, oso. Miguel eta Maia, haze saioa gaur, Aixe, zaizkatuta. Tope. Bueno, egun batzean batzuk, bestean besteak. Sokatiran aurrez aurre, eta erantzuten lehenak. Belontzarrak puntu gutxe horrekin, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze arte diziplinatan aritzen da Marta Etura? Teatroa. Zinean, bardozen bazaude, ze lurraldetan zaude? Nafarroan. Lapurdin, Bizkaiko ze taldek abesten du begire zauz bile abestia? Zetak. Tok, asteko zenbat egun hasten dira aizkiarekin? 5. 3. Ze hilabetetan ospatu ziren azken gaztea sariak? Iraian. Otsailean, Donostia erdian dagoen hondartzara bazoaz, zeinetara joango zara? Kontxara. Zein arte disiplinatan aritzen da, batez ere, June Crespo iruindarra? Pintura. Eskulturan, zein idazlek irabazi du 2024ko Gutun Zuria saria? Carmele Jaio. Maria Sunlandak, zein itsasori deitzen zaio Antilletako itsasoa? Karibe itsasoa. Karibeari. Zein euskal abeslariren kanta da sarearena? Izaro. Idoia, zein jakintza alorrek zehazten ditu hitzak zuzen idazteko arauak? Ortografia. Ondo. Bizkaiko ze herritan dago Martiatuko dorrea? Elorrion. Erandion, 6 euro balio ditu sandia kiloak. Zenbat ordaindu beharko dut 4 kilo erosiz gero? 24. No. Zein izan zen Antoine Griezmann futbolariaren lehenengo futbol talde profesionala? Paris Saint-Germain. Reala. Zein lurraldetan dago Leaburu? Gipuzkoan. Gipuzkoan. Ze arte esparrutan aritzen da Miguel Biurrun iruindarra? Eskultura. Modan aritzen da. Zein bi herrialdetan banatzen da Colorado ibaia? California eta Los Angeles. Estatu Batuak eta Mexiko zein alfabetotan dago idatzia Korana? Mikel Amaia! Harrapatu gaitu soka honek. Zemuz? Ondo. Finalera ezin, egin duzuen erakustaldiarekin gaur programan. Bueno, Mikel, behintzat horrekin ganatzeko. Eta burrengoen zegoen zain egongo gara. Haupa zuek! Finalean dira ba, Gregorio eta Xanti. Anai Belauntzarrak oso atzetik aurrerako bidea egin da. Bai. Bueno, hortan, adituak zarete, Bai. espezialistak. Bai. Eta atzetik aurrera biatuta ja amaierar arte egingo bagenu. Bueno. Zemat amets. Zakuan, gaur, jokoan, 108.000 eta bosteko. Hori irabazita, Miamira. Egon da nau. Bai. Eta Maiabian, Maiabiako gozak zapagamela Hori irabazaita faktue Maiabira Lauro. Ondo bazkaltzen. Etxeko hilabara gurekin bate egiteko unea dalako aplikazioaren bidez, azkarrenak saria jasoko dugu. Gregorio Santi, bueno, datu biografiko bat. 30 urte bazaten ebanik, 30 adinik onena. Bueno, gehi. Adinik onena, 30 adinik onena, 40 adinik onena. Beti daugazuna. 50, Santi, adinik onena. Ez, esan ere da barnez. 50. Hori inotzut hortxe gabiltzelako, 50 adinik onena.
Bueno, bai, ona. Da ona. Zer, remedio. Gubizok batute, mendera iritsiko gara laster. Gregorio Santi, sorte hon, mendeurrena bete dute. 100 urte edo gehiago dute. Mendeurrena beteta. Denbora. Balenciaga moda etxeak. Ez. Baionako Euskal Museoa. Kirikino saria. Ez. Euskal Herriko txistulari elkartea. Ez. Osasuna, futbol kluba. Bai. Bilboko Arte Ederren Museoa. Bai. Ajurianea. Bai. Bertsolari txapelketa nagusia. Ez. Itxaropena argitaletxea. Bai. Biarritz, errukbi taldea. Bai. Argia, aldizkaria. Ez. Egiaztatu egingo dugu? Ez ma. 3 akats daude. A ber, hau, Euskal Herriko txistu. Bilboko Arte Ederren. Bilbo eta museoak. Hau, pasa? Ez igual, pasa hau bai, hau bestaldea. Zein? Ez, hau, ajurianea igual. Eta abunea? Bai, venga. Bai, estatu. Joder, gaizki zauden orduan dena. Ajurianea horrea, zen mutxuzu. No, ez, hau, eta bertsoa ez ajurianea. Ajurianea. Orduan. Ez, ajurianea mentzeon. Zan, bi bertsoain txapelketa nagusia, segundu bezitz. Orduan, hau igual bai, eta beste bat, kirikino saria. Ez, hau bota horrea, eta hau bota horrea. Besta, bale, abestatu. Eta abestatu. Bestela. Lau akats. Unea. Jo, bertsoarena ez ez, baina, Bilboko Arte Ederren Museoa bai. Kirikino saria, hola. Eta hau kendu argiteletxea. Eta Balenciaga bestaldetzen, lehena. Bai, hola. Hola? Bai, lehenengo egizu. Denbora. Gregori eta Santi, urrezko galdera. Euskaltzaindiak lankidetza hitzarmenak sinatu ditu birekin. Denbora, ikusi, ze izan daitekeen, Euskaltzaindiaren lankide hitzarmenak. Argia aldizkaria, eta... Valentzia moda, Euskal Museo. Ajurianea izan marko luke. Bai? Ba hori, egin segundu getzi zen. Bueno. Igual, itxaropena zan. Zemuz? Bueno. Itxaropena? Gutxi, bai. Mendeurrena beteta, guk ez? Baina Osasuna futbol klubak bai? 100 urte pasatxo, 104 urte beteko ditu urrian. Biarritz errukbi taldea, baiezko eremuan. Pasaden apirilean, 111 urte bete baitzituen. Ondo? Bilboko Arte Ederren Museoa. Orain dela, 116 urte. Zabaldu zena. Orain barritze lanakin oso moderno, baina leku zoragarria da. Baionako Euskal Museoa beste leku eder bat, baiezko eremuan. Horten bertan, otsailean bete zituen 100 urteak. Horretxe muga gaindituta. Itxaropen argitaletxea. Ez esku eremuan utzi dugu, bai? Horrendi mendea ez, 92 urte bete baititu. Ondo? Bertsolari txapelketa nagusia, aratona ibili da. Ez esku eremuan, zuzena da? Hala da bai, 89 urte baititu txapelketak. Ajurianea, Jauregia, baiezko eremuan. 104 urte ditu, Jauregiak, bai? Badaukan gogu esartzeko, na, Bai ez da? Aurkeztu. Hori? Gregorioren boto hau gatu. Sartuta ikusi,
Euskal Herriko txistulari elkartea ezezko ere muan. Gertu diren arren, 97 urte beteko baititu irailean. Balenciaga, moda etxea. Zagutzen zoie? Jo, lehenko nintzen museoa ikusten, historia ikusten, eta ez nahi guazen ze urte zen. Getarian hon zinen? Bai. Bueno, baina moda etxea ez da Getariko museoa. Ez baina museoan. Hogeita piko urterekin intzun, berak 1889 jaio zan. Datu hile badituzu? Bai, baina. Baina, ero, hau? Balenciaga moda etxea ezezko ere muan, zuzena da? Hortxe, agatxa, 107 urte bete baititu, Kirikino sariak 95 beteko ditu aurten ezezkoan jarri beharrekoa, eta argia... Zeruko argiatik. 105 urte beteko ditu aurten. Oietxek, agatxak. Urrezko galdera. Galdetu duguna da Euskaltzaindiak. Lankidetza hitzarmenak zeinekin sinatu dituen. Argi aldizkariarekin. Bai? Hitzarmena sinatu zuten bai, 2009ko uztailean. Zuzen. 1.000 euro irabazteko aukera, Gregoria eta Santi, 200 eskuratu ditugu. Final ona egin da. Ajurian, 1.000 euro jokoan. Zuzena da. Baiona. Gregoria eta Santi. Baina beste finala jokatu dugu, 200 euro gehiago pilatu ere, bai? Eutxi horri, beste 50 urte bete arte. Etxekoei, hemen txegauzen, gau bebai, mendaurra